Bertako zeu? Bai. Ziar da txiki baserrikua? Bai, bertako, Bertan Berta jaixua, bai. Oindala zenbat urte? Ba, laro eta amairu ingutxut agostuen. Laro eta amairu urte? Agostuen. Eta, Pakita, gerratia hon zanian zenbat urte zen euskan? Pues amaika, orduan txein, Amaika. Eta, hemen egon zan frontiero, hemen egon zan, ez da? Hementxon zan. Zazpila betien, hementxon zan. Zazpila betien. Akordatzen zera, nundi zatozen frankistak eta nundi zatozen orduan? Askate eta igen ikustetzen, hane zuo ikusten duen. Askarate, eta gero hemen. Garate mendi. Garate mendi zauden frankistak. Bai, hortxe. Onut zatozen. Bai, eta milizien uego gorroxoako zerak, amentsi zeuren. Hemen gainean, hor ziar da mendin. Bai. Eta zeuek erdien? Erdizingu. Baserrizia erdixan? Erdixen. Tiruen gainean. Bai? Bai, benetan ez da izute. Tirua hemen? Tirua, gerria. Pakita, da tirote gozan bitxartien zeue baserri barruen? Bai, barruen. Tiro horik eta hor sartu zen oso ze? Balien zati entzute. Balien zatia, zena? Bali entzute zen, beste egizerrez. Zukaldeko bentana sartu eta armaizun sartu zen. Zukalde bentanatik sartu zen? Bai. Tiro bat? Bai, da tio zagun orduen, tio. Zure tio? Ezaban jo, jangoiko ezabelako nahi, ezaban jo. Zukaldetik, bentanatik lehioti sartu zen bariak, tio iaia josaba? Bai, hauzaga, da. Hori pasau zanean, zein zenuen? Kortan. Kortara jun? Bai, kortan. Hane, seguru eusen dutelako oro? Bai, zaizu horma hundi bi. Bai, horma hundi zebazia. Bi horma hundi, jarrege bali epatzatzia, milaguru zen. Da horban, seguru gotearren, kortara. Fungo era kortara eta esango jasun Bai, hombre. Pakita. Orduan, zenba zaundeten zuek familixen orduan, zeintzu zineten? Aitxa eta tio. Aitxa eta tio? Amama. Amama? Da geu lauan nahi arrebak. Lauan nahi arrebak. Hemen zenbat egunien non zineten? Osake, 3 egun. 3 egun hemen? Hementxe. Hortxe bentanatik egin, honoxe gane egun atzera. Hementxe. Hementxe? Ola bota azpexen, burdexen kajak, zimorretan ibiltzatzen kajak, bota lurrien, eta hementxe, zilak, ero mankilu erosepinetxe, hementxe ginen, 3 egunien. Eta jan eta zeitxe zen duen? Lurrien, egin zua, eta antxe sartainan erre. Eta errexe jan? Errezau eta errexe jan da. Errezau? Amama, haure zen gabaz isilduko zen, baina egun guztien izan isiltzen, errezau umiak hinen bihuta. Amamak hori zatzen? Beti. Amamak umiak errezau euntxil bihuta. Beste izan berbaizen errek, errezau hinen bihuntxeta. Da, Pakita, zeu hori onduak horretzen zera ondiokan? Ikusi, akordauz, ikusi izin dut. Zeure buru hemen ikusten duzu orduko? Bai. Haure zen negargarria. Eta 11 urtekin da hori ondiok akordatzen ondo, Nik zeu ontsi ikusten zaitxut bezala, ikusi izin du, baina ikusi izin. Pakita, orduan hemen 3 egun zineten, da gero ze pasau zen, etorri ziren soldaduak? Soldadu sartu zinien, sartu ginen gu, Ona sartu ziren soldauak? Hemen soldadu sartu zen, txilurru zeltxe da nien, txe barru non zen. Frankistak? Bai, nizteiz, berreunio, egun da berrota marro, nizteiz. Hemen? Bai. Osake, frankistak hor beti gora torri ziren, da ja, ona jauzen da eurok hartu ziren, da amentxe gehatu. Amentxe kieto. Amentxe kieto. Kieto. Soldaduak, zenba denporan? Zein zazpilioete, Eta hor frankistak egon ziren denpora hortan, goguan badaukazu zoze bereziri pasauzen iko? Bai, hortxe 5 metrora, gero aurrien hilzaben miliziano bat, edilute zauena. Frankiste miliziano bat hilzaben? Zeuen aurrien? Bai, gero aurrien, gero begixen biztan. Zez namen txostien? Hortxe txostien bertan, hilzaben. Erakutzuko esan honetan? Bai, erakutzuko zut. Hemen izan zan, Pakita? Bai, hemen zi. Zela izan zan, ze pasau zan? Sartu ziren, hortikan, eta hemen zan gura eriutea june zela. Miliziano bat eriuta hemen? Eriuta, hemen gazte esan egin jogen. Bai. Esan ziren, zeuekin egin gote, osatzen izan egin, zanietzen izan egin, zeuekin egin gote. Bando saldatuko zala, no? Berdin egin zala. Frankisteri izan zion... Bai, berak lutxako zala. Bizizia libratzeko? Bizizia libratzierren, eurek egin zala. Bai. Nada, da la vuelta. Da la vuelta? Da la vuelta, kapitanak. Da, bertan itzaben. Osa, hementxe vuelta mateko zan zion, hementxe? Hementxe, da la vuelta. Hementxe hauzi zen. Zeuk ikusten duen hori? Ba, bostxe bentanatik. 11 urtegin. Itzela. Ez dago berbarik. Horri usteko berbarik ez dago. Pakita, eta gero hemen hildakoak eta gorputzak eta enterrauta, zein egin zituen? Ba, esan guzuk, gurien
Gurien aita eta tio, beste gizonezko izagun da, aldameneko gire, bai? Eta zelan, Da gure tio biltzen zanberak, kortatxurrakin gati hau errepetan, da tatarazien erutu zituela zulu gutera. Osa, kortatxurra atxurrakin hartu? Hartu eta da zulura erutu zituela. Pakita hori amentxe ziar da mendixen izan, ez da? Bai, hortxe. Hemen enterrauta dauz gorputzak, ondiok inok ez dakinan nunda. Bai, geixe da hor. Hor geixe da. Pakita, hainbeste urte pasotu ero horretan nago ondiok? Ikusi itzen da, baina, nik ikusi itzen da. Ikusi itzen oso ondiok? Bai, ikusi itzen.